udari, hosti. Apa, Maialen, venga, Maialen. Gorrotxa! Eskerreta! Hemen goian, hemen! Horre, Nijoa! Hori gora! Hostia, pasaka huira bastia, Antzo, ipareki aldea 390 metro iruro erradu. Alexi, 5 taldekide besterik itzaizkio geratzen. Beraz, urdinen aukerak agortzen ari dira. Euren etorkizunak Gorrotxa eta Larrean esku dago taldeek hala erabaki dutelako. Hala ere, laguntza paregabe izango dute bile. Izan ere, gaurkoan, 2 txapeldun haundi izango dituzte laguntzaile gisa. Nakor eta Izeta konkistatzaileak. Bueno, hori aurkitzen badituzte, ze hori izango da beraien lanetako bat. Kapaz izango dira Gorrotxa eta Larrea iparra aurkitzen? Izan Invictus! Larrea, Gorrotxa, etorri mesedez. Bega, bentxe. Kaixo, bapa. Ondo? Bai. Gogokin? Bai. Bueno. Gautxarra. 2 kilo gehiokin gainea. Yes! Ja, binean gautxarra pasadu. Artu txutenak, buen dios. Bega, Gorrotxa, etorri, jarri bentxe. Izmaren ondoan. Egunon. Baita zurire motel. Ta zer, gautxarra pasadu zula edo? Bai, botak egiten, ez dakitze ba, igual ostuko nintzen. Igual. Bueno, baina hemen ez dago minik, Jas, aitzaki ere, hemen dena mateko prez, ezta? Bai. Ondo dago. Ta, Gorrotxa, zer modu zaude? Egunon, topera. Topera? Bai. Galdu duzu, pixu Bai. pixka bat edo? Bai. Zuk, sinesten alduzu zeu zer. Bueno, ikusiko dugu, ikusiko proban. Ja, hemen ikusten da zeu zerre betia. Ez kamiseta txikitzu inda hor Ba, labaran. bueno, bikote, ardura bat ekazutela gaur. Oso garrantzitsua bat zaretela. Etzaude orduri, ez? Gorrotxa zure kasuan, irabazi behar duzu, bai ala bai. Bai, alo, bai, bai. Ez da beste. Bueno, a tope. Presoepen ere lehiatzen eta jakin behar Bueno, da. jakin behar da, eta gaina batzutan tensioa ondo behiratu da, hobe da. Beraz, animo. Lehenengo galdera, bakizu brujula manejatzen edo? Ez da bate. Osa, ez dakizu? Ez. Eta orientatzeko eta, badi beste truko batzuk. Arbolan meiratu musgua. Ah, bueno. Gorrotxa, brujula manejatzen? Zeo zer, gutxi bilitzen hau, baina zeo zer. Ez zara galduko? Espero ez galtzia, karien moruan. Bueno, ba, ja gila den. Eta traineruak eta guztok aldituzue? Bai. Estropadak eta. Bai? Bai. Bai, beti anik. Ba, gaur, uzartu behar ditugu. Orientazioa eta estropada. Zer dugu, urduri zaude edo demora guztien nola muitzen eta... Síndrome del bateria, ez dakizu. Asíndrome del bateria? Taka, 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 taka. Bueno, ba, adi, Baina, karo, ez da trainero bat izanen, baizik eta beste embarkazio mota. Padel erraldoia. Piragua. Padel erraldoia. Bueno, ikusiko Baina zer da. padel da, padel. Joder, raketakin, noin potoloa, pa! Bueno, hori da beste padel mota. Ordon, adi, hemendik anabituko zarete, eta izango dituzue, brujula, pista eta nabala. Bakoitza beria. Pista jarraitu, eta punto batera iritsiko zarete. Padel erraldoiak aurkituko dituzue. Eta antxen inguruan, arraunak eta bigarren pista egongo dira. Urrengo pistara juteko, padelen gainean, beti gainean. Beti gainean. Osea, arraunen eta beti gainetik. Ba, urrengo pista horrekin, topatuko dituzue. Alde batetik, 2 pertsona, ezagunak, txapeldunak, oso trebeak eta oso onak. Lehenengoak aukeratuko du, bat, eta bestea geratuko da, bigarrenarekin. Ordon, gomendi zaizue, ahalik eta azkarren iristia. Eta beraiek, daukate bertze pista. Eta momentu horretan, badituzte 2 norabide. Batek eramako zaituzte, arraunak dauden lekuraino. Eta bestiak, zuen taldea dagoen lekuraino. Eta behar dituzue, bai arraunak eta bai taldea padelen gainean. Eta behin elementu guzti horiek dituzutenean, ordon, onaino etorri estropada batian. Lehen ikendunak eramango du proba eta bere gauza on guztik. Ordon, informazio guzti hau zuek bakarrik dakizue.
oker azten baldin mazarete, txarto. Garbi? Bai. Itiko modun bai, ez? Bai. Vale. Txisterek ez duzte, jen, ez dakit seri ikusten zaitut. Ez, tranqui. Eta zure talde artean ja txisteri gutxiago. Alaxe da. Eta zuekin beriztiki. Ja, seri- Horren ja. arte sofa batean, eramaten promo hostia, osea que... Ja, serixo. Teni uste ja, heavy metal eta hori zondo dago, baina berdin heavy metal menetakoa guretan. Hori da. Aproba da zuteko. Heavy metal hemen. Bueno, hementxe, nabala, brújula eta lehenengo pista, ez direki bain ikan, Bueno, Gorotxa, hartu motxila eta segerat, jarri barreko arropa, izanen gara. Eta bueno, Larrea gauza bera, joan asimilatzen pixkat informazio guztia eta venga, eman dena, bale? Toi, irudikatu pixkat proba, Bai. Bueno, ja dala hostiak izan rosmaseia, baina ala eginduko naz, irabazten, da irabazi bio. Konfiantza dakago, ondo egingo dula. Urduri, ginen eskere. Hainaz, hemen ditun imarra, gorriak. Hainaz gorria hemen jartzen, al norte. Eta horregon behar du, no? Bera moitzen da, supostamente. Ez que, antxinen ibitzen hau eskolakin, baina antxinen. Inoiz ez? Labanak bai, brujolak ez. Posible da, posible. Ez da posible. Gorritxa ikusi bia, zure gradu. Desastre. Igual pixkat azkarrago naiz, bino, bera igual hobeto daki nola erabili hau. Brujola, bestela, pues jarriko naiz bere parian da desibal gorritxa. Arraz, norte. Balkelia. Beti esaten naute, Larrea ondo entzun, galdetu pila batetan, galdetu, eta... Nik eske ez dut barkatuko. Pa, gorro, venga. Larrea, pres? Bai? Gorotxera bai, pres? Bai? Eman buelta? Bueno, sorte hon biloei eta onnak irabaztezala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, hasi pista erakurtzen. Ez ditu lertzen netra hau. Eguzkia eskutatzen den kontrako norabidean dago zure ontzia. Lehenengo pista... Ulertu, pista, ulertu. Kontra. Garbi baldin baduzue, sartu horretan eta igeriketan. Horrengo. Larrea, Gorrotxa, baina zer, ez duzu zer ulertu zer! Venga, espabilau! Gertauz jalupan, me cago en ser. Hau duk egoeria. Hame zaharrute mahango, ba? Bat. Zeo zer jateko? Da maiale, no? Hombre, algaz nori, ez? Sekaeroa. Trampoia. Ez, ja, sekadeu gehiagorikan ez, Ez. Jas! Ez da hemen nabigatzen ni, eta pasatzen. Ez esan, ez pentsa... Galtzen Pentsa bai. irabazi. Hementra paketago jarritxa, me cago en sos. Anime gudari, me cago en sos. Jotasuna. Paro falta da orain. Eskerrak ez da honen, ez dela la hotziak, eskerrak egitze den.
Venga, godari, hostia. Beitu itxen, Utzi. Hilda. Kabroiak. Brazo eskeninka dejan desaldudar. Kontuz, Gaur galtze baldin badu ni ezin detelako arran sartu zure kulpa. Nien ezelako Manu bezala, golpe txiki bat hartuta. Opa, Manu. Bat aukeratu. Hor behar deu. A ver, bazita da, gol psikologiko. Venga. Egokialdera, 115 grado dagoen kainadera basoan, zure laguntzailea dago zain. Aupa Maialen, venga Maialen. Heavy metalez. Urrena, hardcore. Frio orduan gugamena. Omen itxoitia da. Venga, gorro, oie gaitzen nahi. Iritsiko zaina gorrotxa. Hau berko eta horren. Honek dielgo ikestea. Pista hon. Ja. Pista seguro. Hostia, pista. Gorrotxa! Venga, torri unea! Unea gora! Udari! Eskerreta! Hemen goian, hemen! Begatu unea! Aparkatu hor da, torri! Aupa! Zaino gora! Ale, unea, go! Pasa inak, torri unea! Azera go! Ja, bihotza zaba, beharra unien. Geatu! Vale! Hortxe! Antori gora! Unea gora! Antori gora, Orzuse! Animo! Venga! Bai! Segi! Venga, hemen txagota! Animo! Bertan, va! Venga! Hostia. Venga! Venga, askatu nago. Iyo gora! Eta oso ondo. Venga, mozo! Hauetako norabide bat arraunak arkitu dituzu. Beste berriz, zu taldea. Kontu sortu, helmuga talde osoak, eta horren guztiak iritsi behar dira. Ekialdea 90 gradu, berron. Ipar ekialdea, 90 gradu. Ekialdera 90 gradu, berron metro. Nondik iyo zean? Venga. Hauetako
Ekialdea 30 gradu, 200 metro. Isma Erreka, salta! Ezin dago! Larra, gola! Torri gola! Vale, ondo! Segi gola! A ver, Escuy, Eli, Esquerra, Eman. Venga! Zubaiten peitu, berda, tío. Hor peituko deu. Esquerra! Bai, segi Eskerrekoa. Nik uste berez pasa deula, gauza horiek. Osea, Nik... Igual hor, tío. Segi hortze daude zubian, venga! Arrea! Izeta! Zer gertatzen da padelekin? Nola dio martzue? Padelen gainean guztiok!
Venga, talde osoa bera eta hartu gara ikurra. Talde osoa bera, venga! Jauzi, hostia, jauzi! Akaguatio! Gainetu hauli! Bat, kireto! Hostia! Oain bai! Oain bai! Venga, urdinak! Venga! Urdinak, gaurko proban, irabazleak, zorionak! Eilaike hostia! Motrofun hostia! Opa, askokin, me cago en Dios! Hostia! Kapi bazekien adutara gure proba! Beste txalupa jodeu, kamaran txalupa jodula. Horazko frenak, gero batziratik hasi gara berri, baixe hostia. Azkar entxesti. Joder, de puta madre, kisto me habea aguantan hartu dauta. Tximu puta hau amasei urtekin egizin berroa nola ibiltze guana, ez auzko playa nola txiribuetan egiten. Makina zurrengo, aiz, Hau la puta! Ibai makina hortxa. Kamino guztiak gorrotxak segin nau. Eskerrabia eman nau, ze igeri egiten, irabazi nau. Gorrotxak igeri egiten, eta derrepente gatu da gola. Eta honi jarri naiz gainean. Ikusi zauzte guzuei bera. Bai, karo, eske konfundidu. Helen gora, eta gero bera. Gora, eta gero guz, salmoia moruan gora, eta bera bakitxo. Pasarre, boa! Lego bai, eski ditu niz tonto. Kapi, arrazoia, larrea ondo hartuta. Guk, eskerrik asko manen dira. Bai, ikusi behar. Vale, naparra. Ez aiz zeloso gare, motei. Nik gaur eukieken puta daundina, hori joko izan, da zauztar bat etorri der pro irabazteko. Eukieken puta daundina. Gaina urdinez jantzita. Por, kulo hartzen, dekat. Aurrean pixu asko gari hau. Ez que ginen gau koordinetan da. Ja, ze, inberren. Hau goinen bereizi, ni azte intzen ikusten neurre metan da, beti pali euro glan. Zuri ritmoa, segidin bada, bea, niego nazen ezaten da, hosteko agintan dagoela norantza joan bila. Claro, de repente, aldatu iten bazari ez zeuen artean, jagun banaz holando pura guztia. Ez nitxian batte fiatzen iregin. Battez, Neupes! Baina, oin pentsatzen egon. Oin demostra, bai ez. Pentsatzen egon gorretza, EPS batetik gani guztia, en el mar del norte hongo da. Leo, garrotxa torrikoa gure bila, irgo barru. En el mar del norte hongo da. Gaina, moskortu eta torriko da. Zeion gara parean. Frenato, eta gero, hasi gara ja, dana estrategia paian dozku gero. Eta ikusi aur gutxi batik irabazi Galtzen manaiz deitu, zedez ez Gurasoei deitu. Telefono, kabroia. Galtzen manaiz deitu zera. 50 euros hor barrun sartuta. Zertu zinbitu zera. Nola da? Mendizaz banau sekaero nongo naztijo, zeitzu telefono honetara. Barkatu molestizia, baina bueno. Deitzu, falta barik. Tik, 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 tik. Iribip, pip, pip. Lastorara. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Kaixo, ongi etorri izeta jauna. Gainontze guztik ere bai, Hortzun dakazuen Nakor bidea egiten. Denbora guztien kesaka, bera, Nakorrek ez dut deus erratxe. Kaixo, Nakor, espaldiko, zer moz, ondo? Ondo, topa. Bitxapedo handi gamitxe. Kaixo guztioi eta bereziki, Nakor eta izetari. Eskerrik asko, etortzeagatik. Nakor, torri izan egoera bat, deko larrilla beraientzat, zeia hiru porrot jarraian, eta, bueno, momentu oso egokian. Eta kosta eta eukidegu, atzetik etorri dia pega inda, eta nahiko lan eukidegu, baina, bueno. Bueno, zure kasuan ondo, etorri iztea eta garaipenarekin, ez dago txarto. Eta izeta, gure azken konkistatzailea eta, dios, lagundu nahi, baina azkenen garaipenen lortu gabe. Ezin? Ka, zuk gorrotxa zautzen duzu. Eta nolatan berak aukeratu du Nakor etzazu? Esan zion Nakor, gorrotxetotzen aurrena, nehitxek elegituko. Zeba? Nik uste bildurra, berrizman aldeingo nu, no? Kontra hilarra unian. Hau nire aldeingo zauela, eta zan dozu, hau hartzean bot, igual gureta, holan, geldi. Danaz da zanbiar, bakostaka bere estrategia. Beraz, aukeraketa ona. Bai. Baina, bai zuri larreari eta bai zuri gorrotxa, esan, desastre hutsak zaretela. Gure aurretik pasazea azte pare ataliz behiz eta nahi orduan den esuita da. Mira, gauza esan bizuet. Naiz eta nahi egin izan, okerrago ezin da igen. Bale? Jode, bale! Esan zu ikusiko genitula, mi pertsona. Bai. Ikusi nun.
Eskutatuak zeuden, Baina bilatu behar da, baina azteko, brujolarekin zer egin duzu, brujolarekin. Esan zaitut ez nekila erabiltzen. Esan zaitut, jurean, pues behiratu dut, eguzkia, han zegoen. Eta eguzkia segi dut, pu. Gero, lehiakideak edo laguntzaileak ikusi ez. Gero, soka talde osoa elkarturik lotuta eta nabala eskuan. Behin padela lortuta zesan dizuet? Hartu bartzala... Ez, beti gainean. Bai, eta nun egon gau. Eta hau igeriketan. Ni egin jardun hau. Ez que arauak ere ez dituzu aipatu? Hau etzekiten ezer? Nik egin txekin, horretik egun hau igerite. Beran izan, larreari? Esan dizuet hasi baino lehen. Aurreko astean berdina. Gaietz, bai, heavy metal, ez dakiz zer, bestia bai prest nago. Kriston desastre, prueba. Hasieratik, Nire galdetu dizuet, deno lertu alduzue? Baina, bueno, zeinen egin dugu, ez? Gaizki, baina egin dugu. Ez dakit, datorren astean brujolakin edo ikastaroren bat edo inbarko duzuen edo, ze eske ikusi duna. Batzukeen igual ez du pena merezi, benetan. Eta ikusten zaio da, serre. Ez, ikusi nola ditudan gauzak. Gaizki? Bale. Nire kasi barra ez da lehendabiziko aldeia, larrea. Bale, jantzi, hori da zure opinioa, nirea ez da hola. Ez da, bale. Onartzen dut esaten zunaz, bale. Eske larrea, Vale. Zu igual, bueno, lasa izaude, baina arte izan duzera inmunea, gorrotxa bezala, irabazi alagaldo, bos axola, total jarraituko duzu. Baina, mira, aiora adizen orain bururekin hola egiten. Ez zaude iso bera konten? Ez. Zertan izan pentsatzen edo? Gupauta, bihar duelora jo naitekelako. Ja, ni behintzat, igo ganenean padelera galdetu diota berzerrin bar genuen. Zeo zerra azaldu dugu, baina argi ez neukenez, basan diot, brujulakin zer. Eta nek galdetu diet, ez da izen bat aldizu, lortu duzu, bai, ez. Garbi dago, Bai, ez. ondo aukeratu duka. Aukeratu duzue pertsona, honena. Bueno, kontua, gorrotxa, nahiz eta gaizki egin, bentsat irabazi duzu ez zorionak. Bueno, venga, hausen da, eta gizture momentua. Pino, zerratik daukazu kamisita jarri hor? Ja garaikurra urdina. Bueno, kuadrilla, oin amaiketakoa. Bueno, amaiketakoa baino gehiago agian. Gaur zaharrotegira behongo zarete! Hernanik gaudenez da, Eta bueno, talde gorrilla, zuek sekadurura. Ni sekadurura, jungo ni neiko sekauta baino txokan, Bale, gorrilla badakizu, sekadurura todera. Venga, gorrilla! Bai! Venga, ondo pasa! Izeta, eskerrik asko benetan. Bueno, orduan, joan zuen basetxera eta izanen dugu elkarren berri. Ados? Vale. Venga, agur bai. Hostia! Venga, benio! Ona. Garbai. Eskerrik asko hi. Zuei. Lan bikaina jarrekin mintzen. Ia, geuke... Suerte, pilla la red. Venga. Pilla la red zenekin. Venga. Guazen. Kauen, dia. Bai. No pasa. Torri mendire gaudean. Como nau. Nola kabratuta jantziki? Ya está, balaza izto, kabratu izan, ez dugu bueltarik eta. Zezan dut zuzazen, beti izango zuzuzen. Beti. Ezen dugu mozore bi jungo izelata. Gauzitxu izango zu. Gero beti dago, sinistu zutan, larrea, sinistu zutan. Gero berak iten dutzu segiduen. Plaka! Potorroa, a ver. Ez detela ondoen, etortzea nekin. Ketxi denean esan dutena barruan egon bertziela. Osea, no me toque la polla, tío. Tranquil. Aserritu egiten naiz, ez esatiak gezurrak, tío. Opa, gorriak. Ja, gorrifobia. Porkulartza. Eta sardotia zon da... Du hemen. Du jolako premiak etzion jarri, Hostia. Gorriak ondo. Iguala geratuko gara. Ez? 6 pertsona eta 6 pertsona. Nego dirto. Kapitan bazaren niri bostatu. Osasko pertsona dire. Nire bizta ez tarde. Nire du jat duelo bat egin du nahi. Nik bakarrik prata di nire gorputa, nire burua, nire kapazitatek. Pratik. Hor. Artu eta jandenok hemen. Bai, ulertzen dizkina gauzatu. Ulertzen dira gauzatu. Zuela guzien aberile, sozatzen. Edozein juti dakar. Etxea. Eta inor ez du nahi jutia. Narroi hona daukeule danok.
ez dutela nahi hau edo inorre nominau. Apazkotxi, mekabizos, jota zua, danak izkantzate, apare! Eurik xerin eso? Guztia. Kordel, soka. Soka zer. Hola, nipinteko trak, eta gero ganean aldo zupini bebai, eta jadeko zu kriston tetxue. Joten eso? Josak. Hasi da honen, diga, hasi zaten, konzentratzen. Aurrezko? Jaize honein. El que se vea de metalero, ¿es? Braga mustiak jut. Ez dut amendik pixerroxa ziketuko zuzenik. Musti uste pixerroaz. Maia luze jantzi, bragaipe. Gaizki sentitzen, bragik gabe. Hor ditut jantzitak, braga. Mustita. Ulero. Braga tanga. No puedo estar sin bragas, tío. Aldirela pentsau gauze, egiteko, urrengokoan, ez emoteko zuri inmunidadea. Bai, pentsau gano. Guretako bat, lesionatu egiten da, fuera. Agertan da pertsona bat, que es una pedazo actriz o actor, eta zaten dago, Julianen aurrean. Galtzean bogu, urrengo astean. Ni banoa, zezindot gehiago, ni banoa, hankea gaztarraz, negarrez, eta badoala, ilasa egia. Eta hori holan da. Eta pentsa ez botzu emoten inmunidadea, dueloan aldozunle, edo irabazi edo galdu. Bai, posiblenan galduko nula. Binon, joa ikusi noraino iristen nahi zen. Nekabuz. Kago, gara, hasta pentsetan itea gureta, empate bat aberze pasako zan. Azkenan dire 3 pertsona eta 3 pertsona. Gero esan dugu bebai aldala inkonjuntoa, edo bakotxa bereak ez totalmente lizito. Azkenan non etorri gara jolastera. Eta beti alda itzi hori atea zabalik. Igorro, jala ya, neikuek, Bai, ura hi. Neikuek, tripili bestela, Venga, salto ya. Vale. Beti zozen esaten. Gaur bebai, irabazi. Izan da subido ja, baina kriston subido izan da. Guetzako, danietzako, berezik izan da, la hostia. Nietzako, jendia horre zeuan beste ekipoa beti horre debila eta debila, baina pom. Ikusi debila. Pom. Apa, venga, me queda bien sos. Venga! Zeinen konten, Zeinen konten! Bonakor, etxar erotu hauekin, no handikan, etxar erotu. Jende jatorra, pixaderua, baina jatorra. Antzeko, zuk gainetik endu duzun pixua, gaur, Alex, mandi oso bueltan, bolada txarrari. Guk ikusten, nen. Gu ez ginela beste baino gutxillo. Batzutan akaso nire kulpa izan otela igen, beste batzutan, beste batek barrabilak gehiago ikute otexkiken da horretik puztuta. Gori izango te. Bai, uxe. Bueno, postre egan duzue? Ez. Bueno, bene ekarri dut zuetzako nahi bazo. Izoki pixka bat izan ezkero, postre modun. Julia, nik abaztu nahi. Salmonero! Vale, sekeko salmonero! Aprobetxatu dagoen bitartean, aprobetxatu. Vamos. Beste kontu baz, zuek kutsa hau ezagutzen duzue, baina ez zentzu honetan, baizik eta kontrakoan, ezta? Eskerrik asko, Alex. Orduan hemen izen bat ipini eta norbait libratuko duzue. Inmuniaren izena, bale? Orduan, hartu norbaitek, oso ondo. Eta, bueno, bukaera borobila amateko ni. Janek entzun dut, zuk txistu edo bakizuna. Amazan bertetan dozko, baina, bueno, jola ike. A ver.
bada zerbait. Otik ezagir. El que tuvo, Hoize. Bueno, ondo pasa eta hori, joan aurretik egin lan hau, mesedez. Eta ikusko elkar urrengo proba. Disfruta hau! Venga, ongi izan, agur, aio! Bakoitzak letra bakarrak ateo. Venga, bakoitza. Amodioz, jungo da. Talde lana. Talde lana. Ordina zurekin. Hau gordinak, sorte hon. Marina, Gudari. Gudari txistulari. Txistulari, hori da. Bueno, Gartenako, egon gara. Bat, bi, hiru, zua! Ismak esango dago, edo Zeleta, edo Ibai. Nire burua ez dut arriskua ikusten. Bueno, dueloan edo zer gerta daiteke, hori badakigu, baina momentuz, printzipioz ez. Ondo ikusten dut nire burua. Ni kapitana imaginetan dugu, karo, hori nino euneko eunean ez dakio, imaginetan dugu inmuna izango nazela. Bakarrik gelditan dire 3 pertsona, dueloak dire 3koak. Kexatu harren ez da kapitain aldaketa egingo eta Isma jarretuko kapitain izaten. Alatare aurreko ostean itzein genuen kapitain aldatzeko. Eta zoritxarrez, programak izan zuen, ez zara aldaketa egingo. Bai, alde hai, hartu. Venga. Ep! Iru! Sartu bez. Hankaguteko behar, kago en Dios. Bat! Kago en su puta garrela. Iru! Bitan zeneukan. Hostia! Baten edo. Beste bat, nietxeko, venga, ba. Afarizio dut alda. Zenga afari? Rezeptxoko esan dute gaueko 10etan edo irekitzen dela restaurante. Ben, gure jefia. Bien, Paco Derella. Bueno, hombre! Faltasen hemen. Hau, giroa donamen, Urrutxitik entzuten dira zuen irriak eta. Biran dagoen zerua, segurazki euria botako dut, hementxe. Ikusten dut, txola ondo eginda, ondo tapauta. Eta etorriko deko mediak. Plastikuz nundare, plastikuz. Etxan da ez duzen zer lortuko. Eta seguru zita, zibitu handa, ospalduak eta zipiniko zuganen. Hau, ipiniko zuganen. Ez da egin dut hemen digurtezen. Beti aitzakia. Bueno, inbarre, nahi zutena. Baina gero gabian era, gaueko 12etan, eurilekin eta zakizerre, barre egin, ez dut hemen protestakak gero, Tranquil, hori. Bueno, gaur galdu duzue, hementxe zaudete. Han momentu bat jora eta batzuk ikusitut nahiko aspegi serioekin eta. Zer non zaudete orain? Dakaut kezka bierkua. Bai, duelua, bakarren batek utzi bartu da lehia, hori da ondorioa. Uxe da. Bueno, eta larrea, gaur oso txarto. Bale. Bale, eta jazta. Espabiratuko dut, orduan? Esan eta egin. Bai, saiatu egiten naiz. Eta azalpenak ondo eman, favorez, ale? Azalpenak ondo eman da dago. Bai. Ez badazu lertu orduan arran. Jode, eta zer da ez detena? Bueno, bale, bai. Zuko duan, ez badazu zezer ulertu, galdetu. Voy a montar un Cristo la hostia, ez? Montau, baina ulertu. No, jantzi porque me cabreas. Ez, hola ez. Ez da nire intentzioa zua zerratzea. Ez. Da, zuk ulertzea proba, eta gero azaltzeko, hori da kontua. Eta zure kasuan ez da lehen galditza. Bai. Orduan ba, espabila, hau. Bigarrena, bale. Zuk hausnartu eta lehin du gauzak ondo iten. Ez dago besterik. Bale. Hortza badea, baina arte inmunea... Itzen dut, hortaz. Bai. Ze hongo naiz hemen. Bizi guztia, hola, potrok ikutzen ez errin gabe. Ba, esan diet. Ba, momentu zara zaude. Eta bera lasai, kapitenera lasai, eta gainontzu guztiak arriskuan. Bertzik, zeo zer, hola, ipatzeko berari, osan dizu zeo zer edo... Baina guk ez dakeu zer esatazun. Guri izan zuk esatazule, hori izan guri, guk guixu ulertu hau. Baina hori izatezko zule, hori izatezko esplikau zakeste ulertu. Bera ardura. Bera ardura, Claro. Teresa eta Jora. Oztopo haukideo, eta horrek denboak endo bideo. Eta horrek esto namorazia bateo. Arazoa izan da, kamara jodeula. Oia, hori izan da arazoa. Txarto. Hor gezki onga. Oia nervioak azire. Hoi oso gezki onga. Baina kontinatzen zagero. Nik azea, pero Justo velozidaden gindu zen, da txokatu ganen, pues nervioso jarria eta... Bueno, ondorioa, galdu zutela, asamblea batek utziko du lehia, orduan zu Isma, zu dakazu podere bat. Bai, badekot, eta bai, ez un marron dela eritze,
Bueno, edo esaten aldan marroi bat dela, baina gero barrutik gauzak garbi Zu hemen kapitana iziten zadenan, jaz dozu pentsetan zutzako. bai. Pentsatuko zu talderako, onenak. Bai. Ez, is not my style. Ni hola nena aiten. Bueno, orduan zu Isma libre zaude, kapitaina, eta gero beste batera izango da libre. Eta, bueno, kasu honetan beste taldeke aukeratutako pertsona, ez? Ze uste duzu ez dagoela sorpresarik? Ez. Bueno, batzutan usteak erdiak ustel. Ba, gaur ez da egune. Gaur ez da egune? Seguro? Seguro. Seguro? Seguro. Bueno, ba, bira, aste honetan inmunia, ba bai, larrea. Ez da sorpresarik izan. Ikusita gaur ze pasatu den, ba, etzen erabaki zaila, egia esan. Interesatzen zaila, zuk hemen segitzia. Vale. Eta ez pauzu besterikan egiten, jarraituko duzu hor. No segitu naunei, gorrotxak, Nik ez gorrotxai, Baina gorrotxa bukatu du lehen eta zu zauden menta gorrotxitxian. Ez que larrea, daukazen mala letxo hori. Jakingo bazeno bideratzen probetan eta ez nire kontra. Vale, ba. Ni ez naiz hemen aurkaria, ni ez naiz etxaila. Zure kontra. Pikatzen nazulako, Ez. No. Ze pikatu? Gezurrik erren aldut. Eta ni posible nuna saiatzen egin dut, Bueno, ba ez da nahiko izan. Hobetu. Mala letxo hori, baina hobetu. Vale. Bale? Bai. Ados. Eta Isma, edo zure alde jokatu, edo taldearen alde. Hortzen dakazu zure poderia. Bertzik, bueno, hortzen dakazute hor ja izendatzeko lekua. Pertsona bat bakarri, ez? Ez que igual gaizki ulertu dut. Ezingo duzue izendatu larrea eta kapaitoina ez dara. Ondo lertuta? Ados, gure buru. Bale? Bai larrea? Ondo? Bai? Bueno, gau ondo pasa, Bai, berdin, Eta segera, nik ondo pasako dut. Bai. Nik ondo pasako dut. Bai. Oian, ba, bihar arte eta... Sanuntxoa, protestarik. Agur. Agur. Zergatia ez idatzi, Bea, nire aldera zipiniko zu horren ganean. Osa, ezin da aurten. Pare da soka jartzen Handik horrea jarri ezkeo, eta gero, hola. Baina eske luzeagoa da, hola soka gehiago erabiliko dugu, Arbola hortatik honea, soka gehiago erabiliko deula. Gorago igual hobeto, Bai, onden Bai, altuko izateko. Nik ez dakit esan Ismaen posizioagatik. Guk hasieran esan genuen bera kapitain izango zela. Eta azkenan hasiera batetik beste bat erabaki izan bagenu, ba beste bat izango zen orain inmune. Beraz, bueno, sortea dauka. George de la jungla, na. Nireko nire gauzen, nik ja esan indot hasieratik. Ni uste dano pasabadirera dueletik, hori Holanda. Zeleta ez zen egongo gure taldean, gauza asko ezkin ezen ningo. Orduen, talde moduen oin pentsetan, egoiztamente talde moduen, ni uste zeleta gelditu bako zela. Denan azten batera erabaki dut. Ya está. Ibai nominatzet, neska fuerte ikuste ditut, eta aukera gehiago ikuste ditut Ibaiekin liberatzeko, zeletakin baino. Nik Teresa ez dut bidali nahi. Medurako bai ikusi nolakoan nolo batian, gogoak jula. Nik ez dut inor flojo ikusten. Bata besti flojo egoleik besti baino. Baina, bai, flojo txua, bandaro gartzea samarga. Ba, ni zeletari emango diot botoa. Niretzako indartsuena da, baina segun ze frogatan indartsuena ez da indartsuena esaten. Isma ezin denominau. Bala, jadekot bidea inde, ez dakigu nosarte, beha bidea inde dekot. Hacia Belén va una burrarin, yo me remendaba, yo me remendé, yo me eché el remende, yo me lo quité. Bada irabaztea, beha da atajoa inde. Ez dakizu, azkenean, holan inbeharrean, bada zirkuitoa holan, gala panitean, inabiliten holan segiduen gorantza. Ordua da, Isma oain duelok ez baldin baitu egiten, bukaeran
ez du irabaziko. Duelo gehien hain dituna, niretzako hori da irabazikuna. Ondo egin guztioi, nik edarkin godotlo. Ize banpa, los minutillos, jo, la dice Vamparo, al Saturnino bai. Saturnina. Etxe baino betengo dula, ni behintzat, ni uste etxe baino betengo dela. Hombre, Kriston, tipo aukiten hor alboan, guapu, guapu. Ematen nahi da. Elegante, antiparra. Antiparra? Naizte hurbildu eta frogea egin irabazle batekin, beti ez dala irabazten. Gaur guri tokaiaku hemen. Hasta luego, babies. Betty smile, you know? Egunon, Euskal Herria. Nina Ze hostia. Zer da, zer despertadore. Joder. Juri, ezur guztiak dauzkat apurtuta uste dute. Parece txitxara egitza dira. Egunon, larrea. Zelan, ondo? Movida, Hori egin du? Egia, bai. Bai. Hode ezkerrate txugarri denu atopitu, dana bajauta dota. Ezan entro behin, ez da? Tximista eta ana jagun dita. Bai, ez ba? Jarri gara hor guztiok, arrokazpian. Teresa, erakutsi zure sexapila goizetik. Urrengo premion, ez almaigu esartutei eta hostiei jartzen, ni entrevistas, ni hostias. Osa, kebakizue. Boikot! Teresa, basai, Estutu gabe, La hostia. Egunon, Teresa? Egunon. Dios, somos apóstolos. La Teresa goizetik, A ver, ni mala hostiari egiten. Bai. Pasaduz beldurra. Egitan, porque nik entzuten dituen zaratak, norbait zetorrela hortik, gero entzuten ziren adarrak apurtzen ziren hortik, horratzetik, esan dit honek, lasai, Jontxu da, Jontxu asko mugitzen da gauean, eta oina mugitzen ditut. Ja, baina horrazpien ere entzuten ziren zaratak, eta nengoen begi batekin nola begiratzen, eta baten ikusut itzal bat, ibai, dauka beldurra. Tani barrekazin nahiz. Ba, jarri zaitola, jokua, eta gero ja lasaitu naiz esan. No, aldrebes izan da, zu hemen jarri zara, ni ez. Zorrela jarri naiz? Bitu larrea, ezke. La Virgen. Ai, tio, hotzat. Hotzat. Hau da. Hori, zer da ia? Aureola. Aureola. Hau kasualidadea, beti harrapatzen zaituzten, etxanda. Beti etxanda. Da, ez du zer esan behar? Bueno, zerbait induzu, zerbait. Eskerrak ez den uririkan egin, eskerrak. Baina, bueno. Bueno, ze, presta bete edo? Bai, venga. Altxa eta pixkaeteko gorputza eta martxan jarri barrio poliki. Egunon. Lo ongi egin omen dute. Hala omen, eskerrak ez den uririkan egin. Eskerrak. Zeo zer induzu hor ikusi dut horre lato moduen edo, baina, bueno, asko erik ere ez duzu egin, Belengo aterpea ja deitu batzeko, Bai, belengo aterpea, lako zer batxe. Uste talde gorria egon zate zona konfort batean, nahi irabazten. Eta atzo okizuneten aukera oso ona, beste taldeari iaia, golpe bat irabakarri emateko. Euki genuen, Okizuneten bai, baina galdu. Piragua jo genuen lako. Bueno, Piraguan, bestean, Arauak, ez dakiz zer, galduta. Bai. Baina piraguana azparetzu esaten. Osea...
Eskenen beti bilatzen zuen aitzakeren, ba? Ez aitzaki, Ez da itzakia, gabiz ezaten pasau zan guztia esan ingendun eta zi atzo beha esan inantzu. Pasau zen, bai piragua eta bai gure behintzat, gaizki genuen. Bai, pixu gaizki... Baina piragoa frenatu zion da, orduan nervioso jarri ginen da gaizki hasi ginen, baina piragoa frenatu zion, horrena. Hoi bereziki Julian usteet Ismarin kapitaina, hoi papera, tokatzen zaizu kapitan bezala, eta usteet beste batean zabetela. Usteet galtzerakoan ere bai jakin behar da. Olako jarrerak ez dute onartzen. Zein, barreka egotea? Bai. Seguru zune garrita? Garrita ez, baina zirentosun batekin. Seguruz ikustea, ganera beste taldak ikustea gutzartu gauzela? Barreka zu eta Xabi, bestiak nahiko serio ziren. Bueno, bakotza berea... Zure buruaz da horrezik joan, eta hori da azken. Holangoan az, bestea holangoa izango da, holan ez eta niritxea da hori, ez da gustatzen. Ni behar ez datana guztetan da, denpora guztien amaituten dugunean frogak, zuo bio kortxe eta beti gauzotxarrak esaten. Aber, no zentzuten dugu zerona, bera? Guk zioz esaten dugunean, zerbait ikusi dugulako da. Bai. Eta atzo proban ikusi zen bukaeran, nork zuen irabazteko benetan gozia, gogoa, biharra, ikusi barra zen talde urdin atzo. Nez eta irabazita, zezuek atxean zineten, hori gozia, horiak hautzeko gogoa, hori jarrera. Geuzetxo, gau irabazte honin bai irabazte honin barri Jelea, hor erratut ezauz guzti. Hori ikusten dana, Isma. Guk ikusi ginen ja bestea korbe bai estandartea edo hori gauzea altzetan, eta guzi du ginen aurrean zat tira eta tira. Baina etzen jarrera berdina. Mentalina asuntuen ezan ginen ikusiko zuen. Zeo zer pasauko da, galtzeako. Kasualidade bat piragoa tipin izen aurrean. Kasualidadea. Mundua talde gorriaren aurka. Eta urdinek ere gauza berra esaten zuten, bai, ia, lehenko azteko gurre, abertze gurre bakik ginen. Urdin ez da? Benda jartzen, zaure egin minio lehenago. Bai. Beti galtzen denian. Jarrera. Batzuk egin ez dute bere burua arriskuan ikusten, eroso daude, edo... Hori da ikustu lepentzunik, norbean burua arriskun. Hori da duko guzi arriskoi. Ta, Aiora, zer moz gaua? Bueno, paset pixka beldurraz, entzu ditu zarata pila, hemendik gertu, gero handik goitik, eskuinetik, ezgerretik, ez dakit nik uste norbait zehola hor gertu, animalien bat, o... Basurriak eta badu inguru honetan. Adarra notza ibili da. Ba, izan leike, elkartu nahi bai neukan ondoan, eta bolarrea baina eske larrea zegoen lota, eta esati, bai, ez nazaude, bai, eske izututa nago, eta esati, ba, zatoz nekin, benba. Hori ez tokaltzan denporea. Taldek ero jardu, no zer? Ke ba. Ni erdilo negon, da, zanion, bale, Bale, erdilo tarea zure laguntza, bale, eta jazta. Eske basarkatu eta kitxu. Beintza lasaitzeko pala izan. Hasiko dugu alizerritan hor gorri jarreta, hor gure ibai. Bastante gorria, ja. Bai, hori beti. Bueno, atzo proba galdu, kontua da, ondorio dela, batek utzi behar duela lehia. Orduan, ja, zuek erabaki bat hartu duzue, eta mentxa dugu idatzita. Larrea salbu, kapitaina salbu, eta gainontzuko guztiak hementxe aukerekin. Bueno, lehendabiziko izendapena, Ibairentzat. Bi izen eta bi gizon. Gizaseme, Seleta. Ibai bat, Seleta bat. Bueno, batek lortuko du bere bigarren botoa do izendapena. Kasu honetan, Ibai izango da. Ibai aurretik bi botukin, Seletak bat du. Ez aldatzen. Ibai, hirugarren izendapena zuretzat. Honek erabakitzen aldu, ala ez? Eta erabakiko du. Laugarren botu Ibai, orduan ez du importamen Ibai? Zeitzen dagoen, Ibai. Aixen, orduan, lehenengo duelista. Talde moduan erabaki genuen, eta ni ateratzen. Talde moduan harritzeko da, kanpotik gauzita. Azken aurreko proban oso ondo lan hon egin zenun. Eta ni harrituta nago, benetan ustez hauetela batzuk telebistako programa batean, eta nintzako da kirol proba bada. Eta kirol probetan arriskutsa jartzea burua, ez dut ulertzen. Beste kontu bada, momentuan proban eta hoi, erakustea bezala, baina aurrera ematea burua, bueno. Gertatu zen izan zen, Aiorak bere izena eman zuen ateatzeko, eta esan nuen, ni nahiago dut Aiora baino lehen ni ateatzea. Adizkitea gara eta sin más. Nahiago dut ni joatea bera baino. Horretaz aparte nire burua frogatu nahi dut, bai. Lagunak azkenean batik irabazi, Seletak ez du ulertzen, ez? Aizea burrukin ez ez? Hori duk bertu laguna hori. Laguna baino gehiago, ez dakit. Zeure burua hola arriskoan jartzia, eske kanpotik ikusita ez da normala. Ez dakit. Nik aurkeztu nire burua eta berak ere aurkeztu du, ez nigatik. Berak esan du baietz, zugatik.
ba, ez da izan eta. Orduan, aiora txara enteratzen edo beste talde batean zaude edo zer gertatzen da? Momentuan ez nengo, Maitasun historia hau edo zaik izan. Ez, maitasunik ez dago, Laguntasuna, denon artean bezala. Eta gero, Isma, zu kapiteina zea, onena alda taldearentzat. Ba, bai. Uste duzu bai? Bai, eta gero esango txuz egaitik. Lehenengo segi. Gero, Taldearen izman antzuten dodanan esango txut. Txarto edo ondo indogul. Bueno, pardon, Ibai, zu izango zea lehendabiziko duelista, ondo, eta lehen biharot bigarrena. Eta erabaki hori Ismak hartuko du. Nire erabakia beti dago kirol maila edo taldeek duten bezala. Eta kasu honetan, Larrea izan ezik, eta Isma zen ezik. Bestela kandidato badakit. Handia zen. Badakit. Xabi ere bai, Seleta, taldearen indartsuetariko bat. Eta garrantzioa da, hurrengo probarako. Jontxu Teresa bere garaian edun zuten dueloa eta ni uste ja erabakitu zuten nola dauden. Eta Aiora, bileko diot duelora. Eta ez zigorra bezala, justo kontrakoa. Ni uste Aiora egin behar duna da, erakustea, proban dauen puntuan dagoen bezala, aukera dakazu. Erakusteko, eta nola zauden, horre emateko. Bai, ni gogoan ituen duela juteko. Así que, gaur da garaia. Lagun bisetu lora, azken din? Bueno, ni Amodioren historietan ez nahi sartuko. Amodio ez, baina orain elkarrekin juteko beste moduan jongo dira. Ez horretzen pentsatzen ari nintzen, Ibai, zeure burua eskaini, bera salbatzeko, eta orain bila uzabetu hor arriskuan. Bai. Eta horren galdera da, Aioraren kontra benetan lehiatuko duzu? Bai, ni alduan guztia emango dut, eta bera etxera jaten badago, etxera jaten bada. Zalantzarik... Bestela nirekin azarratuko zen, bai. Isma, ointxe daukaz informazio guztia ja. Pentsan hauen Zeleta esango zingile. Abai, ze ba? Ba, azkenan beti ezatea aktitudea eta barri itekoa, ezen jotzen bebai orkatiana... Zure kalkuloak. Lasai, zuek espekulatu eta gehienetan ez duz asmatzen. Eta hain, hiru aukera dituzu, Jontxu, Teresa edo Zeleta. Ordon, pentsatu, baian kapamentuan. Zaila... Pentsain behot. Pentsatzen dut, bai. Eta gero, hiru duelistak hartu zuen laguntzaileak eta duelo dagoen lekua. Hatxen ikusiko elkar. Venga. Agur. Ez duelo jartu. Gogorra bai. Gogorra? Atzo esan zuten. Nitzako indauri hori, esan nagoen nagaitik. Zuri marroi emateko. Marroia nire pasetako. Bai. Zelan pentsau kapitan moduen, edo... Gaur hain arriskunen ez ikusten. Gero aldetela eta igual Ismak nominatzeit, baina ez dakit. Oaingoz behintzat naiz arriskunen ikusten. Oin aukatzen bazu Zeleta, seguraski, ni bani joak kalera. Edo aukatzen bazu Jontxu edo... Ez dakizu zedu. Ni bana kalera, baina beste gauza da asko arriskatzea zu aukeratzen. Zezu behar zaitugu taldean. Segun izo, nire auke juteko presna. Bai, baina zeu esaten bozu ez. Taldeak behar zaitu. Arriskun duela juteko? Nik pentsatet ez, baina aukera badazkat juteko. Argi dago azkenen Seletak egin gauzak asko azkarrago jeiteula eta asko laguntzeula. Bestera Seleta gabe ere ez du probatu nola funtzionatzen ekipon. Justuena, zu bidaltzea. Hori da justuena, azkenan dano pasako gintezan frogetatik. Nominau ez pentsetan duzu ez bai. Ni Zeleta Nik uste hori dela helburua, ez? Urtero izan da, kapitainan helburua. Taldei fuertena aurrera eramatea. Azkenen irabazlea izan behar da fuertena. Ebatzi hartu dut, lehenengo ebatzi hartu dutena izin de Zeleta ezagin dutea. Ikustot buru maian bebai, ikustot Teresa aldo dekola kriston indarra, mala hostia. Orduen Teresa egin duko. Vale. Kapitainak bere papela egin du. Taldentzako hobena bidatu. Eta jazta. Gaur zintzen ez gaur etxan joala. Baina, hola da jokue. Azkenen onta etorria. Seleta aukeratu eta argi dauzea zertiken. Probatan asko demostratzea indarrak estonak, Ni Jontxu aukeratu dut, giharretan oso indarra handia doka, eta bueno, nik uste hori frogarako ona izango dela. Beak bauka esperintzi alako probatan. Aina izan da el campeón de los duelos. Bueno, ez dugu motxilara Guazen ikustera, zer preparado bien. Sorpresa. Hostia, se polite lo que se ve ahí. Zer tirolina gantzekoak, Bueno, eguardion, kaso honetan.
Guardio. Eta Isma, zalantza argitua, Teresa. Bai. Zeba, Teresa. Ba, bitu, azkenean nik hartu behar Isma ez dagoen hartu bebatzie. Ze nire ustez Ismak hartu bako zauen hori bebatzie eta ez dago hartu. Azkenean kapitain moduen pentsa bindot, eta egonda Jontzu eta Teresan artean. Teresa psikologikamente eta indartzu hau ikusten dut, eta zeleta ezin dut aukeratu, ze oso garrantzitsua da, gutzako. Zuk ulertu duzu dena? Ez, ezta? Ez. A ver. Ulertu bai, eskakeo galanta. Ez da eskakeo, todo lo contrario, ez da eskakeo. Azkenean zu kalkula izan da, ni zeleta bidaltzea ez daki zergatikan, ez da bestea. Ni pakean utzi, azkenean nire erabakiak desberdinak dira. Zure erabakiak zure atire, beha zure hitzepe behin entzun iten doguz. Horregatikan, aukera bakarra nukan. Eta Jontxu eta Teresa juntzian ja, bere dueloa. Eta emaitza, izan zen, Teresa irabazlea. Bai, karo. Esko hori da kontua. Ze azkenin, seletak baina ez du duelo horikan egin. Hori da duelo bat. Bai, duelo bat, beha urrungo astantzeko gongo da. Bai, baina duelo bat. Nahi tarren azkenin, bere burua probatzeko ere duelo da lekurik onena. Bai, beha, que no me la voy a jugar. Ze urrungo astean gero igual behogu zeleta, eta galdu iten dugu zeleta ginduta harren, eta zebitu gaurko froga ez dakigu zelangoa dan. Beha alda joan zeleta, edozin momentutan. Bueno, zeleta salatu nahi duzu. Bueno? Bai. Justo aldo hori, Teresa. Ez da justu, Espada justu ez dut eukaratzen duzu, Teresa. Justu nahi zindu zeleta bidaltzea. Hori zen justuena, beha, kapitana naz. Fuertenak, heltzea, ez? Aurreantza. Gauzak ulertu behar dira. Gauza bada, proba. Bai, beha, urrungo astean egongo da joku immunidadekoa. Ez que, a ber, dira gauza asko. Indartsuena ekipoan, ekiporako. Da gauze bat, eta gero individualki da beste gauze bat. Ondin individualki zeleta ez dakigu zela ningo dauen. Ba, eske hori nire ardurea ez da, ninaz kapitana taldeana. Baina, bialtzen duzu Teresa, Teresak irabazi dio duelo batean, indar duelo batean gaina, Jontxuri. Hori da. Indartsuak salbatu nahi baldin badituzu, ez horretik ez dauka zentzurik. Badeko zentzue. Ez da ginezka guti artean, dago beste erabakia hartuta edo ez. Baina ez dago zentzurik, benetan. Badeko zentzune. Indartsua baldin bada, eta Jontxu esain beste, ba, arriskoan jarri Jontxuri. Badeko kriston zentzune, ez da zu lertan, bat ez erabaki zaila da. Jontxu, libre. Ostia, honea etorri zea dana ematea o konkurso batea etorri zea eta hauen voluntario zuru buru arriskon jartezu eta orduan zan dut. Isilikan gehan naiz. Eta bazpan, abertzeak gertatzen den eta ondo atera zaizu, libre. Ondo erten zan. Teresa, indartsua, demostratu duzu Jontxuren kontra irabazi. Zuk ulertzen duzu zer? Bai, ulertzi dut. Berriz ez dut errepikatuko esan duna. Besta. Bai, eta ongi iruditzen zaizu? Bai. Bestela esango nun, gaizki iruditzen batzean esango nun. Negarran nahi dut, azkenien hemen erabak agertzen diela, eta gero ondorioak etorriko diela. Bai. Eta talde ordinari gertatu zaio. Guzkara talde ordinak, ez menziona ya talde ordinak, guardia gara. Baina gauzak errepikatzen dira. Bueno, kontua da, Aiora, Ibai eta Teresa duelistak, arriskuan, eta bakoitzak bere laguntzaile. Zer duelo mot izango da, slack line bat. Oso, hortxe duzu. Zintak edo, bideak edo, duelista bakoitzak izango du bere bia. Hiru daude, hiru duelista, hiru bia. Eta bakoitzak hartu barko ditu bere koloretako 3 banderin. Lehenengoa dau, juston 3 biek edo bat ituten lekuan. Hor da lehendabizikoa. Eta gero badire beste 2. Ordon, inbartuta aldiro. Joan, hartu zuen koloretako banderina eta itzuli. Eta laguntzaileari eman. Lehenak irabaziko du eta jarraituko du lehian. Bigarrenak ez du irabaziko, baina jarraituko du lehian. Eta 3garrena badijo etxe. Zegun behar da, zutik derrigorrez. Bai. Txutik eta besuk olaitiko, horreka mantaintzeko. Ezin duzue ez goiko soka ukitu eta segurtasun soka ez dara. No, erori ezkeo zin berdatzea bueltau? Ez, erori ezkero, berriz ere gora, eta ez tentaziorik izan. Ze diskuitzen bazarete, bukatu gabe etxera. Inen dugu zozketa bat. Luzenak aukeratuko du. Bia eta kolorea. Hartu? Hartu? Luzena? Ibai. Ze bia eta ze kolore. Venga, zein. Ezkerrekoa, ondo. Bigarren aukeratzen? Horia. Eta orduan, morea eta ura, zuretzat, Teresa. Dena argi eta garbi, zuen morea zarete, ezta? Venga, hortzen dokazete zuen banderina, Joan Arat. Oain Jontxu eta hor ikusi zuen banderina, zuen koloretako banderina. Eta, bueno, bazuek ere. Venga. Venga, arte. Bai. Kiri ba? Erretzen dugu zuen pixik hartzen. Nik uste ondo zegoela, ez da? Artuten dira. Bat onda hartzen beste puntan. Hori xik ondi hartzen. Kea, dana hasi guletan nago diantzera zan. Aurrea behira baldin mazare, ondo itezu. Zita horiek asko mugitzen dira, neka guen indio. Pixu. Aber, noa daukatzen beste guztiok horeka. Nik ez dakit ondoen izango zan nolan, elea joatean. Taka. Eta hau. Guztia, ez da. Bat aurreratzea, arratu guztien berdina.
Ipurratuko dugu. Proba, gabe. Agile izan dere, haiek be bai pisu gutxe, ni baino pisu gutxeago gate. Ni uste ikan bako zara holan, Ez alo nik diot, surfer. Hola, bihau baldin badazuka, hola, tak. Bai, ganea honek emototzu jolaza. Hola, Holan, be bai? Holan, ni de palo. A ver, nik indetez laklain bita. Eta 6 metro pasaitu. Bueno. Bakarrik. Eta hola egiten, Hanka bat, jo bestia. Estrategia hori azkenen momentu bertan aukeratzea. Igual zer da ditu zu Lucia la motzeua. Ez da dit. Motzi nugu ez. Igual, bai. Luzen astuta, ez batziko, bai. Etxera, ez bueltatzea, espero dugu. Ez. Hau, proba onda indu, pentsat. Ni etxako biderik errezena hartu dut. Eta dira, justo zauria la Lucina. Ja. La Lucina izan beti zena da, Ja. barku gisa. Barku nik Duelistak, igo biharraia, aldu zuten modun, eta jarri mosketoia goia, bale? Segurtasun soka hori horre jarriz. Bale. Eta gogoratu, soka ezin dela ukitu. Ez ondoan dakazutena ez, goikoa ez dara, bale? Sorte hon, eta honenak irabaz dezala. Duelu hasiko da, 3, 2, 1, hasi! Venga, lasai. Su puta madre. Gero eta bera bazoaz hobeto. Zeiten dutzu tira gorantza besteak. Hori da. Pentsa horan da. Epa, venga, Ibai, venga. Teresa, ezin duzu kitu soka, erori arte, bale? Erori arte, bale. Ondo zoaz, Ondo zoaz. Importantena baki zer dan, ez jauztea, bale? Teresa, beraz un apoio, papara un apoio, beraz. Ez ikutu baina... Horro, soka bizkarrin hartu. Dios. Venga, lasai, Ibai. Metro gun. Suave, beste bizkar. Bira nun geratu nahi zentu. Venga, gora, hankakin. Impulso hartu, hankakin. Hor, ondo Ibai. Animo, Teresa. Me cago en la hostia, casco puta, la hostia. Pili tente, heldu sokia, heldu... Me cago en la hostia. Tranquil, Teresa, tranquil. Aurren zoiz da, hartu tranquil. Cago en Dios! Tranqui. Hori da. Hor, ondo Ibai. Beste aldetik hilo Ibai, arnesa ezin dezu. Hor, ondo Ibai. Suave. Kontu Ibai, kontu. Eka, Ibai. Hor, hostia. Yas. Jausten zari 3 batera, karo. Chaval. Ba. Gora, hori da, jolastu gorputzegaz. Fuerte ondino ez, dale. Venga, Ibai, venga. Hola, nekatzen naizea, Ibai, Eta ez egiten dut. Soka pixka gordo heldu, eta dominalakin hanka jaso bagarri. Bota gorputzatzea, eta hankak, ezin dezu. Oso tente dago hau, ezin dut hartu. Zu oso luzida gazuta. Oira, jora, hortzu! Ondo, Ibai, hol. Lasai, Ibai, Tira. Venga, Ibai. Bai, hola inberdo. Isma eta Jontxu, lagundu nahi zan ezkero, geraldu zue. Hartu lagunak, hanketatik, eta atzera bota. Imposible da. Zon, Hau Teresa. Hartu ya. Goitik, Teresa, goitik hartu. Teresa, hori ba, oin hartu. Vale, Teresa, enorme. Ez jauzi ez, Igo mendira eta hasiko naiz berriro. Eman dizku? Venga, ba. Goiko soka askatu, Teresa. Itxoen, lotin behar dut, ez da? Bueno, Askatuta. Soltau. Utzi soka. Teresa, soltau! Vale, lotu oin. Lotu hortxe. Hostia, posible. Vale, enorme, Tere. Tu banderin hartu egin dula, hostia,
Hostia! Joder, baina Teresa erortzen denean ez da inbea joaten, tio. Beira bere sokan ondagoen. Pixu gutxi daka eta gut pixu handi dakau. Eskintza auketen ez. La hostia, Txorkatiak mine mateila. Puta. Vale, tranquil, Ordun, tranquil. Venga! Zinizkoa, Vale, tranquil, suave, paso. Ondo, Teresa. Seme, me caben, Dios. Hostia! Teresa, ema banderina zeletari, lehenengoa lortuta. Lasai. Hartu zuen tributa, arragontzu tributa. Animo, Teresa. Ondo, Tere, Haupa, Teresa. Venga, Teresa, ondo ari da. Ondo, ez fenomeno. Heldu, biankakin heldu. Sokai, heldu. Cruzador. Oain tira gora. Ez une soka sartu, Vale, ya está, fuera, Soka, fuera. Teresa. Hau askatuko, Vale, ahalik eta azkarren. Que no. Dios! Teresa, goiko besuri. Hostia! Venga, aprovecha el pulsoa, aprovechao. Ez galdu denporea. Bera, oin gora. Hori da, bera, gora. Fuerte. Hori da, ondo Aiora. Está super ondo, Gutik hartu da mosketo ya, Hola, Teresa, hola, oso ondo. Goitik, oso ondo. Vale, Teresa, máquina, hostia. Está super ondo, Aiora, ba. Ni baide con Kriston arazoa, Zu segi, vale? Bai. Venga, hor, técnica. Hostia! Venga, Ibai, lasai. Bueno, Ibai, venga, lortu duzu ya. Venga, bi antzaude. Vale, Teresa, máquina. Pizkat. Ipini justu iruren gainen, basi itxeko. Jai, soltau zoki. Bai. Oreka. Ondo. Venga, oso ondo, Teresa. Oso ondo, ez fenomeno. Bueno, ba, Teresak lortu du bere bigarren banderina. Erabili bestean hori da. Aiorak ere lortu du lehenengo banderina, oso ondo. Ustezu beste nola apoiatzen jan soka gaine. Ja, baina begira, hori ezin dut egin. Beraz, ez? Sobratzen zait. Teresak egiten duena ezin dut egin. Iken dutena iken alda. Aiora, saiatu alboz eta hori gorputzean ipini. Ulertan duzu? Ja, igual zuri emoto txuten zingo gitzi hau. Igual, bai. No! Puta! Barka utere. Akupeatu. Ezin dut hori egin. Alegin du. Nire distantzia ez da berdina. Venga, alegin du. Hor, venga, Ibai, hostia, venga. Vale, Teresa, máquina. Lotu mosketo ya, Ondo, Aiora, ondo. Bota aurrerantza asko gorputze, hori da. Ez que holan errezeia da. Ez que zela guztu la pizza. Hortxe. Hartu zoki! No me jodas. Vale, Teresa. Es la hostia. Tranquil. Venga, Ibai. Oro, Epa. hostia. Hori da, hostia. Vale, hoxe zuen taki, bera guztu nahi aldo zulartu. Bai. Venga, rebotia, aprovechau. Que ya no llego. Hostia. Esatzen baduzu, etxarrela kapaz, ez duzu ingo. Venga, karri. Aiora, ba. Venga, Aiora, gutxi falta zaizula ja, lehenengo hemen ekartzeko, Nat. Venga, alboan zauz. Oreka pixkat, Aiora. Epa. Ya está, ya, lasai. Vale, zatoz. Vale, hartu zoka, Puta! Vale, lasai. Vale, Teresa, ondo. Vale. Teresa erosten denean, aiatzen nahi. Ba, a ver. Baina ez bada lortzen ez. Heldu soka eta hankak, gora. Venga, epa! Eroi da nin, eskuparian geha zaizu. Listo, tranqui. Hartu, haitxe. Hori da, vale, Teresa. Bueno, ba, Teresa ari da ja, 3. banderina hartzen. 3. hartzen ja dagoeneko.
Hostia, sos. Venga, venga! Hau pat, Aiora ere urbil, lehenengo hemen emateko izmari. Untxe, proietxu guri da. Bai! Hor! Altu soka, Vale. Hori da, egin alduan gehiena. Ondo, Aiora, ondo aizea, Aiora. Alicia, poliki, hola, bestuak erabilik gabe. Animo, Teresa, lasai. Oso ondo. Venga. Aiorak lortu du bere lehendabiziko banderina. Venga, bertze bi falta. Venga, Ibai, bera, diku, bera. Zin balanta, bai. Hartzuka. Ibai, venga. Hostia. Animo, Teresa, venga, va. Beradeko arazo berdin hori, El pastel. Baina, Pastela. Teresa ja hartu ditu hiru. Ja, beha, da rementate. Hau ez da zelan nazten da, zelan maiten da. Vale, Teresa, máquina. Hanka, que sin mena apoyado, patente Harry. Este hanka. Heldu. Venga, Ibai. Hanka ahora. Hoy de eta. Dios. Ibai, imposiblea zen. Ba, hortxe dago zu proba. Izan konfiantza zere buruaren gan. Ondo, Aiora. Baina ezin dudana da, hemendik aurrera jan, Venga, baino. Lasai, Ibai, lasai. Begira, beste bat. Venga, bai, Aurrera botatzen dira eta jatzen dira ni ez. Venga, Aiora. Baizea, poliki. Erizera. Aurrendengo hartu berdeu. Venga. Eroriko naiz. Venga. En cuanto suelto me caigo. Sentadilla, astiro, bota gorputza aurrerantza, Gorputza aurrerantza. Hori da, gora. Dios, the winner! Venga! Hau patere, venga. Azken 2 metro, venga. Bueno, Teresa, irabazlea duelo honetan jarraituko gustu gurekin. Zorionak, benetan. 2 duelo eta 2 garaipena. Bikain! Zorionak. Ondo, Tere, hostia. La máquina, está vendido. Gehiegi, Teresa. Sara, hostia, sauz. Hostia, zorionak. Venga, llora, bai. Bai. Hostia. Abdominal agora. Jaso hanka, jaso oidek eta. Venga, llora, señor. Oso ondo zuaz, harrapatu jozu ja. Ipurriatzea. Venga, Aiora, vale, ondo, Aiora. Oso ondo. Hemos nire, Bigarren banderina ja. Venga. Hor ja irurak lotuta dara eta gutxillo muitukoa. Kontu zadarra, Kruzau hankak Ibai, hankak kruzauta. Zugun bezu, zuzen. Tipitapa. Ondo, Aiora. Oso ondo, Aiora. Trukoa hartu diozu ja, Bai, oso primera ondo. alzoa zea, Aiora. Venga! Gauen, dio. Oso ondo, Aiora. Bai, venga. Hortze deko zu, bai, Aiora! Ibai, beste aldera, ipini eta zupizue, enpedo nantza, botabo zu arantza, ze kordela deko zu hemen. Zer esan duzu? Beha hola nes horma. Joder, tío. Con un poquito de gracia eta estilo. Hombre, si ya lo das por tirado, Venga. Arisma, zu hemen egongo bazina, Venga, ni bezala gongo zinateke. Venga, potrokin, gora. Venga. No, voy a subir ya. Oidek eta, hola bai. Venga, Ibai. Aiora, va, ondo zoaz. Ya está. Va. Bueno, Aiora, 3. banderina lortuta. Zorionak, jarraituko zula jan. Ibai, voltatuko za etxera. Vale. Venga, zorionak irabazlei, eta bantxe bertan ikusko golkar. Eskerrik asko. ¡Qué ondo, tía! Joder, coño. Oia beri, beti berdin. Hau ez da eser, me cago en dio. Txarragoa ditzan da batzea. Aula zela, aula. Ia, Manu, ikustuzu, Manu. Gorraretzan, Balantziatzean asko, ez? Martzen un, ezin mal bazen un ekilibra mantendu aurre hota. Ja, karrerian dut metruk eta bazten, ez? Soka aukeratu dugu,
Txarrena tokatu zaigu, eta listo. Txarrena, ez, pixuna da, Ibai. Ba, uste nun ez nintzala igoko, Eta esan dunen laguntzaileak lagundu, hona ekarri. Hoi izan dela, klar. Gatzen bagu, zuk nahi kutsarik egiten, Bai, berriro! Zenbat eta pisu ondio eki. Honekin, tentxo gehiago izan beharko nuke. Haiek holan jaten ziren. Aurraka. Hemen dago tentxo. Nirea esen tentxo goten. Inoiz ez. Lan bikaina. Pensatuta gozen, berresa gozen. Beitxu, zukin duten zaute eta azkena elegi duzu. Ja. Besti emotu zeukeri elegitzeko eta zeuko azkena elegi du. Alanda guzti be? Bai. Aupa! Soka txarrartu dugu eta listo, ez dago besterik. Sin más. Mesie, sentizet. Apa, tope! Ai. ¡Máquina, hostia! ¡Hostia! ¡Hostia, joder! Azkenean, Abuela, hostia. Putada, tío, hostia. Sorte txarra. Dios! Sorte txarra. Pixu handi dakau, eta pixu handi genezin da hori. Zaila zea. Baina asko goitzen. Zaila eta zare. Duelista, laguntzaileak, larrea, etorri ja. Epa, kapitan jauna. Bona azteko, Teresa. Zorionak. Eskerrik asko. Eta makina. Makina, total. Zu nahiko isila zea, eta solasetiko garaian, lehiatzen egiten duzu. Bai. Ondo. Inbitu izateko adibide onena. Eskerrik asko. Teknik aldetik, bueno, ez dan bat ere erresa, azkenian horrek hau mantentzeko, jarrera eta gogoak hori da, inbitu izateko. Gauzak probatu, zereburua bota aurrera metro batzuk irabazteko. Sokakin, osea, behitzak gauzak probatu, ez? Era batea zinezunen, bestea probatu behar. Aurre haitzeko. Ezkain humila, eta isile da bakumia, eta gero, harrigarria da gero nola transformazio hori lehiatzeko garaian. Azten da, me cago en Dios, eta aurrera, tiritan da. Hori ere bai. Ateitzen diren hitzak eta ez deso politak entzuteko, baina bueno. Bueno, a ver, Aiora, zeo zer esan, zorionak. Kerrik asko ere bai. Bigarrena gaurko dueluan, eta jarraituko zu lehian. Kostata. Bai, ez hasieran kostatu zait pila eta nekatu naiz soka ordin hartzeak ordun, eta ikusieti bai zegoela atzera eta esan, bueno, ez naiz nekauko, ikusieten ez ondonen bilela. Ibai, urdaizpiko bat ematen zuen hor. Zintzilikatuta, ez aurrera ez atzera. Saiatu naiz, baina... Imposible? Marka gordazka, Ez da zen ekago indio. Ez da zen. Zuk zeure burua eskaini zenio, taldeari onat etortzeko. Bai. Eta batzuk errango dute, honek galdutu ja bere burua eman zuenetik, ja galduta. Eta gaina, eskaini zuen bere burua Aiora salbatzeko. Bederen hortan konten, salbatu duzu Aiora. Kontente, Orduan, Aiora, zor diozu afare bat, edo... A ber, zerbait azkare bat, edo trago batzuk, edo... Bai. Baina, bueno, azkenen berak indu bere jokoa nik ebain niri. Hoi da. Ibai, ni ustetan proba, hasi zazu galtzen, zure burua eskantzen. Ja. Printzipioz, arriskoan jartzea, ez da normala. Gelditzen ginen bakarrik 3 duelera joan barrik. Eta niri tokatuko zitzaidan Ismaren botogatik, edo zure botogatik, edo botoengatik. Segurenik, ze bakarrik 3 genden. Zu aurreratu zera, eta beste aukerak eman errasitiko. Eta Julia, Bai. horra bat, neskak, aulak, zu manu bezala, Teresa irali. Ez, berriro guatzarto. Ez duzu ulertu ez ebez eta esan indot azieratik. Teresa aukeratu ze badakit bueltauko dala. Seleta ere, Seleta buelta honegan? Ez? Pisuarekin? Ez da inona orduan. Bai, depende zeta. Isma, nik zure saldo hori askotan entzun dut, eta ero duelista za bueltatu. Venga, agurtu Ibai, da bueltatu da. Esan ondo indotenean. Askotan ez da bueltatu. Ikusiko gea, Opari bat. Zitibako ez teñatzu da. Bueno, Aiora, digan lo que digan. Bueno, chiquito, bai, Irabaztera, zu jarraitu, bale? Tope. Eta ongo bea. Bai. Bai, venga. Bueno, Ibai, besoetan mina, baina eta barrun, Askoz gehiago. Buruan askoz gehiago. zure burua arriskuan jarri, ez zenuen zerratik anin behar. Ez nuen Aiora ona etortzea, eta etorri da. Ni baino beto egin du, eta... Bueno, posten naiz, beragaz, posten naiz. Rubio, begi urdin. Zer dago Aiorarekin? Aiorarekin? Ez are gehiago. Adizkita zen bakarrik. Adizkita zen bakarrik. Hemen harremanak eta ez dutzen dira olako esperientzietan, ordu asko dira elkarrekin, egora txarretan. Ba, berakin lo egiten dut, guzti, eta... Hori da? Eta ondo, baina adizkita zela.
aldizkide bezala. Bai. Ez dituzu lagunak, ala? Nik ere, bai, lagunak baditut, baina beraik ez dut lorik egiten, eta gauza guzti horiek ez ditut egiten, baina erranditeke sua pizten hasi dela zure barruan, lako... Ke ba. Gorritzen ari zea. Bata gile. Ke ba. Adizkide da, bakarrik. Eta jazta. Bai. Isma, ze? Kirola eta morioa, osartzen aldea ondo? Ez dakit batzutan bai. Jarrerare bai, ikuibar da bai. Honekin ez dakit lortu duen. Intuitu izateko beste terreno zaila da. Maniatik pena ematen diz, azkenean ebakuntza eta progresioa oso gona izan da. Eta momentu honetan ustea pena bada. Momentzat esperientzia, politia, ez? Esperientzia polita. Ni nahi nuela lortu, azkenean. Hau nolakoa nik ustea, pizkat entrenatzea, fizikoki hobe egotea, eta ikain. Jarraitu horretan. Bai. Eta bukatzeko aiorari zeo zer esan nahi? Joan aurretik edo? Ke ba, ja. Berakin izan dut. Bueno, eta horkizunak errango du, aberria zer badagoen ez. Motel, ondo izan, zei entrenatzen? Zure amekainemon, bi hoi. Cañamón, a tope. Denoi, a tope. Descantzurik ez. Venga, agur. Nahi baztu zinta hauek erabili beste aldera juteko, nahi zumezala, Jan porku hartzera. Vale, agur. Bueno, aguri bai. Fiera, gerarte. Hora gorriak! Ez dut nahi aiora duelo edatea. Zer dago aiorarekin? Aiorak emon betuz kalabazak edo zer. Ez. Egingo dugu afari alkarrekin. Bai. Ondo, Ibai! Venga, Ibai! Hanka gora! Izututa nago, eta esari bat zatoz nekin, benba. Tope. Ja, ongo beha. Bai. Venga. Adizkide da, bakarrik. Eta jazta. Bai. Arratsaldeon. Aixo. Bai, apa, zelango ba. Ondo. Ni ondo zu? Ondo. Ez da nervioso? Nervioso, paso ikusitzaia nervioso ikutzen naiz. Usak ez jarri ni ez, pixua ediozu nervioso, ez? Nori. Metxadun ruizuai. Zu nola zaude, lasai? Nei lasai. Seguro? Ni lasai ez nauz inoiz bez, baina, bai, esaten oso. Kontuan izan da, joan den hastien nola zegoen. Kontuan izan da, zenolako dieta jarri duzuen askontarako. Gaur, zenbat gutibo, pixatu behar du, gutxi gora bera. Kilo terdi hola bai. Horreko astean eman duzun 9.700, orduan eman behar digu 98.800. 98.200. Hortikan gotxi, zigorteko zaitugu. 98.200, ondiot baskulan. Bai, hori da gutxienekoa. Hori edo hortikan beti ematen baduzu, salbuzu eta salbu taldea. Bara, ber. 98 eta 200. Ez dut presiorik sartu nahi, bueno, bai, merezitu. 99.600. 100 gramo, galdu ditu bakarrik. 100 gramo. Kilo terdi izan beharrean, 100 gramo. Jakinda gainera zer dagoen jokoan. Ez duzuela egin nahi? Ez. Hemen aukera badaukazu, baina oso zure burua hobetzeko. Bai fizikoki, bai gorputza. Eta horretako etorri behaz. Hori da nire miseinua. 100 gramo azken aste honetan. Eta 7-8 astetan ja, zenbat? 2 kilo eta gutxi. 2 kilo eta gutxi. Eta izan bartzean ja, igual 8-9 kilo edo gehiago, hemen badago nun galdu. Bai. Ni ez nago hemen pentsatzen realitian programan. Ez. Ni nago pentsatzen dagoela paziente bat, goazela 7 astelanean, eta goazela 2 kilo bera, 100 gramo gora, 600 gramo bera, orduan ez dakitan ez dezula nahi edo ez dezula serio hartzen hau edo, eta nahi horrek baita molestatzen di, noski. Orduan, saiatzen gaiten bilak bide berdinean, ez dakit zein dezakeon. Hartu serio, aste asko dia ja. Koipea hartu duzu. 100 kilo bajatu eta koipea hartu. Gaizki, oso gaizki. Badakizu horrek zer nolako ondorioa dakarren, ez da? Ea taldeak zer dion orain. Espero oso txarra zizati, Eta datorren hastian, berriz ere zigorra, segurazki. Ez.
Datorren Bueno, astean. ja guia den. Ez, ja, zigorra ez, ja. Ez dela ja, hostia, ez, ja. Hori, hainbeste aldiz entzun dut ja, hainbeste aldiz. Bai. Honek ez dauz brometanko, mekarizos. Neupez, ja ikusitxa da ona, ja, neupez, hau ja, zer iso da. Brometan ez duen behar zuk izan behar dezu gorrotxa, eta pentsatu, azkenean laguntzeko gaude, baina egin da, bai? Bai, eskerrik asko. Bueno, ja, batzen digon, bi honazien. Bentxe gaude, Gorrotxo eta Bilok. Eta bi berri ditut esateko. Berri ona, pisua galdu dula. Hombre, baina, ja ezain ona. Berri txarra. Txarra. 100 gramo besterik ez. Zenbat etzen dute Aste osoan. Eta koipea, kendu beharrian, 400 gramo hartu. Zaintzen ibile aiz, ez? Bai, supuestamente. Supuestamente. Hija egingo ezen deke. Ez gau egikin berde? Guk ezen dira... Nire guztia hori. Bai, dek. Ta hoen? Taldeak jasoko du zigorra. Zein jakingo duzu. Ados? Bale. Gaur ez den atxarra izan ere. Baukat beste sorpresa bat zuentzat. Iritsi da beste behin zeuen burua probatzeko aukera. Kataluniara goaz, Tarragonara! Hain zuzen ere, Tarragonara! Eta bertan dagoen Eternal Runninen parte hartuko duzue. Gutxienez gauza hon bat esan dezu gaur. Bueno, talde lana beste behin. Eta etxeko lanak egin gabe. Zapaturoko bakau denbora, dana moteko. Bea korrika! Venga! Hostia! Parranda, ez? Parranda egon zina. 10 kilometro dira, ez da... Bromako oso bat, Eta kaina oztopokin, alako oztopokin. Eta hau pasa behar da, Hau ez di pasatzen Gorrotxak. Ganerazioan zatuaka! I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight. That would be the best memory. Hoi bromak aparte, Gorrotxa, ni pena ematen, ni pila bat. Norbaiti aukera bat ematea. Eta ez aprobetzea, benetan, zenbat jende telebista ikusten, zaten, jokei, kapullo. Kristo mostea bat, oza, 1 gramoko bada, oza, nia mide egiten hau. Ba, imaginagu, ze gu zigorra eukiko dugu bere burugatik. Baita ere, egiten zu parra nitaz eta beste naz. Ez, nik ez. Imaginau, zigorragatik galtzen dugu, eta pertsona bat etxea. Eta zuk ezea jungo, ze inmunia zea. Kastigo batik egongo eto. Eta kastigo horrekin katze bat den baina, bak ezertzioke. Rollo ona, eta farrein, eta parrandan jun, dano nahi dugu, baina geho egin behar dezun etxeako lanak egin behar dituzu. Horro, oinez jungo zera etxera oinez? Oinez? Zereko txian ez ere ikoko. Zema dago, ermutikona. Bueno, bai. Venga, cuadrilla. Kaixo, Teresa, zer moduz, ondo? Kaixo, Larrea, zer moduz? Presta zaitezte, ze aste bukara honetan izango duzue benetako lehia. 10 kilometro, 80 oztopo, eta ja hori ez da txantxa. Eta lasterketa ez da mendikan izane. Bidaiatu behar dugu pixka bat. Bagoaz Katalunia aldera. ¿Qué me dices? Kataluniara. Bai, Tarragonara. Ez goaz puerra lortu. Ez, Tarragonara. Bertan badago Eternal Running bat, eta benetan erakusteko zuen progresioa eta benetan nola zaudeten. Eta, bueno, ja gaude hor, aholku batzuk emango dizkizuet, eta geroan ikusiko gu. Prestatzen egian ariketarekin, kapaz ezen gozea, benetatik egitea, orduan igual zaigu. Hori da, entrenatu fuerte, baina kontuen izan, aste bukara berezia dela, proba gorra, eta, bueno, hementxe dago zuen coach, eta berak esango dizue. Bueno, Garella, ongi izan, bale? Agur! Flipante. Bai. Tío, hace polita, tío. Lago batzuk gongo ja, ura honeaino, asko igeritan pasatzeko. Dueo. Ezengoa, karrera... Serio.
Hostia, hoxe bigen Bai, oi. Cauen Dios. Uste genuen dana, Euskal Herri barrun ingo genituzkela proba eta hosti, Katalunia. Nik uste beroa ere ingo dula. Nola izangoan prueba, taldeka izangoan, banaka izangoan, zaki. Venga, golpe bat gora. Golpe bat gora. Venga, segi, atza. Hau sufri dutena, Maialen. Venga, sua, sua. Denboa gehiagia atza bali baituk! Hostia! Haupare! Oiga, Gurizune, que te nominen ni a la puta casa. Oiga, Gurizune. Hostia, oye, super! Gini, me gané, hostia! Egiran boazen, arrea. Pillo! Otondo!